Munduan 8.000 milioi pertsona inguru gara. Biztanleria osoaren erdiak baino gehiago ez du oinarrizko osasun zerbitzurik. 4.500 milioi pertsona inguru. Munduan ez dago zenbaki zehatzik gaixotasun guztiak biltzen dituena. Hauetatik, 7.000, 10.500 artean arraroak dira. Aztertzeko aukerarik gabeak. Esklerosis, Diabetes, Kolangitis biliar, neurofibromatosis, ataxia, Tourette sindromea, Munduan ez dago zenbaki zehatzik sendagai guztiak biltzen dituena. Espainian 2000 tona sendagai galtzen dira iraungita urtean. Ordulo, 1.150 pertsona inguru hiltzen dira munduan sendagai aukera ez dutelako. Galtzen diren medikamentuetatik soilik 27% suntzitzen dira behar bezala. Gainerakoek lurpeko ur, laku, ibai eta itsasoetan amaitzen dute. Zenbaki datu eta estatistika bakoitzaren atzean pertsona, familia, komunitate edo nazio bat dago. Eta horren barruan zu zaude. Zein da zure errola?